Migolko jaiak dira, orduan bultzatzen dugu gure herriko kirola, eskupilota, eta parte hartu nahi dugu jaietan kirola ikusteko eta erakusteko herriko jendei. Jendea animatzen da, gero eta gehiago, gu horretan gaude lanian, ikusteko gero eta gehiago kalean eta bultzatzeko eta jendea animatzeko etortzen. Hasiera baten, pentsatuta genuena zen eskolar mailan egitea, azkenean frontoia ez dalako guztiz haundia, ez dalako adibidez hartu duagan daukagun bezain haundia, orduan federatuentzat eta pixkat txiki geratzen dalako, baina gero kadeteak eta atzean ditugun hauek ere bai sartu genitun, neskak ere bai, eta pixkat bizibilitate emateko federatuei, baina federatutara sartu berriei ere bai. Orduan, egin eguna izan da txiki-txikienetik, gaur debuta egin dute batzuek, eta gero kadetetara arte. Neska gehiago ditugun arren, ezin izan dute etorri eta, baina 3 neskak parte hartu dute gaur. Gero, 21 mutil zeuden aurre ikusita, bat justu atzo gaixotu izan gauean, eta azkenean partidua aldatu behar izan dugu, eta hori, aldaketatxu horren ondoren 20 mutilekin geratu geha, baina izatez 24 pelotari ziren, da horietatik 21 mutilak ziren eta 3 neska. Txikienei, irribarrean aurritzen zitaien aurpegian. Azkenean, eurentzako zeo zer berria zen, frontoia beteta, eta beste esperientzia bazuten frontoia jendeakin ikusteaz eta, baina azkenean herriko jaietan jokatzea eta parte hartza beti da gustukoa da nontzako. Beti azkenean frontoia ere bai oso ondo kokatuta dago, jendea paseatzen da hemendik eta ikusten du eta gero egiten da. Orduan, danontzat da gustagarria jendean aurrean edo parte hartzea, eta hau bentzako ere bai.